Ederki! Eta irudipena, Miguel, urak bera egin ala, aparteko itxasorik ez, baina gehiago markatzen duela. Antzemateko moduan. Pagatxoa, ez? Antzemateko moduan, bai. Momentu batean, behintzat, bai, igual harrapatu dugu, zazpitik bat izaten dute ez, datorrela hor handixeagoa, baina bat behintzat polita askoa ikusi dugu. Inork ez dezala pentsa hemen orain ikeragarrizko aldaketarik egon denik, baina bai, olatu du pixka bat, bai. Haizea orain, mendebaldeko ukituarekin. 0-8 markatzen du, ikusi, txanden arteko konparaketa. Haitzearekin ez da gora bera hundirik, eta itxasoarekin ere ez, baina erne. Uskeri batek hemen itxasoan eragin handia du gero. Ontziak oraindik ez daude pronto. Lehen aipatu duzu nahikoa, treniru bakarra jetxidu 20 minututik, hori ez da askotan ikusten. Begira, hor karan berri, hor estatxa hartzeko. Bestea prest dira, baina bera orain hartu eta hortxe, bai. Utzi dio korritzen. Zerbena zerbait. Bandera txuria. Bandera. Semaforoa keinukari oraindik, ikusten duzue. Gorri! Bai berdea! Zerbena iruditu zaiz joan egin dela. Epaiak elkarri begira. Zerbena iruditu zaiz joan egin dela. Epaiak elkarri begira. Ikusita zetartea duen. Bai, baina. Epaiak ere zalantzan. Bueno, niri garbi zamarra iruditu zaiz. Eseskotan bezala dira. Ea ba. Epaiek ez dute ezer erabaki. Ez dute ezer berezirik adierazi momentuz eta aurrera goaz. Zierbenak segundutxo bat hartu du. Santurtzi, Orio eta Hondarribiaren aurretik. Bueno, goazen eskifaiak aurkestera. Orion, Leandro Salbaño. Jokoetan, Panamerikanoetan urrea lortuta gero bueltan da. Garmendiare errekuperatu du. Salsamendik, baina normalean titularrak diren beste gizon garrantzitsu batzuk gaur ordezkoen tostan utzi ditu Ibon. Berak esan dugu, errota martxan, gauza asko aipatuko genituzke batetik kontrankean Andoni Campos, berriro ere Baborrean eta Kepa Arrizabalaga. Kepa Izagirre, 5. tostan eta gaur, Martxel Aldai, Berza Itazkue, estorbadia gehiena jokatu dituena, Alexander Esteban, Jo Etxaniz eta Josu Ostolaza agina ordezkoen tosta horretan. Bueno, eta hemen Hondarribia berriz. Buruz, bere ontzi garailea atera du. Hori izan beharko litzateke titularra, ez? Orioko estropada referentziatzat hartuta, bueno, egitura uraxe mantendu du. Mikel Orbañanosek pasaden astean Ondarroan eta Hondarribian aldaketak gehiago gintzituen, eta nola baitere, denok espero genuen atera du gaur Ama Guadalupekoan lanerako. Bueno, momentuz Zierbenak eusten dio, segundu bateko tartean dira. Eta hemen albistea, Zuntzunegik gaur Lazkano gaztea jarri duela, txopan. Hori da, eta horrek aukera ematen dio besteak beste, mutil indartsuagoak, hortxe tiran jartzeko gaur Juan Zuntzunegi Babor espaldan, Alberto González, Asturiarra, Estribor espaldan, eta aipatu Zierbenaren inguruan, bertako jendeak eta esan da, entrenatzeko eta Galiziatik, Asturiasetik eta datozen mutilak aintzat hartuta, pasaden urteetan baino, eragozpe gehiago dituztela. Bueno, momentuz Zierbenak hori eta Hondarribiri bat, Santurtziri 2, eta Santurtziri dagokionez gaur Lujanbio patroilanetan, eta Fernando Ruizen kokapena ere azpimarratu beharko dugu, ez da? Espainiako txapelketan bezala. Bai, bueno, soteran ere aurrikusten da nolabaiteko ontzi titular samar bat, baina zalantzak 5. tostan Iker Zabala bera, gaur lanerako da, Andoni Gartzia beraz, 4. tostan, eta Fernando Ruiz, 5. Horre sorin ikusi izan dugu, eta Peña Testelarra ere bai, hortxe errepikapena. Bueno, horri buruz, epaileek aztertu dute, eta momentuz ez da ezer berezirik esan epaimaitik, ez da zigorrik izango, aztertzen ari dira pixka bat oraindik egoera, ikusten duzue, alineatzen ari zen epaileak, zantzu zalantza bat izan du, kidei begiratu, baina txanda aurrera doa. Txanda aurrera doa, eta erreferentzi bezala Urdaibiren denbora hartzen baldin badugu, laurak doa, Urdaibe baino bizkorrago, 2-3 segundu bizkorrago. Aruntz bai, Gero, bueltakoan zer gertatzen den. Hori hausnartuko dugu, bi luzeak egin eta gero, beti bezala.
irtera horretan, nabarmen beste ontziak baino lehenago jo du Zierbenak lehenbiziko pala, kontua da, semaforoa, gorri zegoen edo urlegi edo berde ote zegoen. Normalean, butil pare batek behar bada, ez? Izaten dute, agindua. Barrutik, jotzeko. Txanda daukagu hemen, Izugarria. Segundo batean lau ontziak. Izugarria. Zoragarria. Zierbena aurretik, bai. Atera da, orain besteak ere gainera ari zaizkio etortzen. Nik uste, oparerako luze honetan aukera gehiago izango dutela, bueltan esan nahi dute. Txanda honetan, bueltako luzeetan aukera gehiago, Ibon. Konforme, Mikel. Gehiago markatzen baitu. Horretxe dira, hiru paladan ziagoetan behar dute. Bai, Joseba emanez, gorka ere baitenak. Ea ba. Berdeak, behar bada. Bai, sartzen bai. Zierbenari, 4:41. Otarri ere bai, hori, bat eta erdi gehiago, Santurtzi bikoan, ea nola irtetzen diren hortik. Segundo batean aterako dira. Santurtzi bira, Bira. Santurtzi eta Orio bira. Beno, Hondarribia eta Zierbena parean, Orio batera orain, Santurtzi bira. ea, itxaso ona bai, urlasaiak bai, baina orain egoera aldatu egiten baita, Lehen dagoen itxaso apurra lehen kontra. Lankideek konfirmatu didate, Zierbena hasi denean berdea jarri berria zala, baina berdea zegoela. Beno. Eta epaimaian erabaki dute zigorrik eskartzea, beraz, horrela geratuko. Bueno, Hondarribi eta Zierbena. Estropadaren burua hartu nahia. Lau traineruak, Urdaibei baino bizkorrago. Urdaibei gogoratu izan dela aurreko txandako garailea. Ea orain. Ritmoak. Hondarribia 35 paladan, Orio. Batetik esan dugu, Maria, orain aldaketarekin eta behar bada olatu gehiago, baina indarra kusi beharko da, zein moldatzen du. Bueno, Hondarribi begira, 2 segundo lehenengo aldiz. Austalian eta treneru honi antzemantzen zaiola presa, ez azkenaldi honetan, Azkenaldi honetan bat ere ez. Traineru bat, Santurtziri, eta hor dabil Orio, oso polita doa, txanda. Beno, ziaboga hartu eta askotan esaten dugu urrengo 2 minutuan, hausten direla estorpadak eta bar, gaur argi diabek, hauek elkarren gainean. Horre palia tartean da, entzuten da palia hor. Ez da urruti izango, argi paloiek. Helikopterotik, zer ikus dezakegun hor. Sotera, hirugarren kalean. Hondarribiak, Horren arabera. Hori bi, ea ba. Lazkaro gaztea gaur, Zierbenako patroi. Eta orain Zierbena berriz laugarren gol. Orain Zierbena laugarren kalera joan da. Orain ematen du zuzentzen ari dela, Askotan, elkarren kalterako. Bandera txuriarekin ari da epailea. Epailea bandera zuria. Bai. Zierbenari orain. Zierbenari. Orain aria zuzentzen, Lazkano. Irudipena. Lehenbiziko ikusi dugunean, Santurtzi 3. kalean zijoala, eta ondoren Zierbena 4. Kasualitate izango da, baina txandako azken biak dira orain biak. Zierbena eta inori mesederik ez. Santurtzi, eta Urdaibeiren denboratan da Santurtzi. Eta bitartean Hondarribia eta Orio aurretik. Maniobra horretan, Mikel, iruditzen zait, nabarmen zamar pie galdu dute. Bai. Eta orain Zierbena nora joan da. Olatuak gara botatzen omen dio edo aruntz agintzen omen du? Bueno, guk hemendik ezin ikusi, litekena da. Guk hemen antzematen duguna da estropadaren muaren erdiparetik aurrera, zuzen xamar edo lehen kalera bezala gehiago markatzen duela, ez? Ondartzara begira, Zarauzko herriari begira, edo lehen kalera. Baina, han kanpokaldean, ez nahi zauzartzen esatera, eta hori patroiek hor momentuan erabakia. Abisua Santurtziri begira. Orain pantailetan jarri diguten mezua. Eta bi hauek elkarri mokoka, Hondarribia eta Orio eta Hondarribia. Bi treniruak ere begira arraunean. Ongi etzan presari gabe. Bueno, gogoratu beharko dugu Hondarribiak hemen bi garaipen ditula, eta joan zen urtean nola eraman zuen bandera, eta bi egunetako azkarrenak haiek bai, baina egun bakoitzean
izan zuen beste aurkari zorrotzago aurretik, alde batetik Urdaibai eta gero Orio. Baina batuketa eginda bandera Hondarribira. Larunbatarekin pasaden urtean Urdaibaik ikeragarrizko kolpea eman zuen. Hondarribia bakarrik utzi zuen bizirik 8 segundorekin eta Ama Guadalupekoak igandean eman zion buelta. Estropada ez da puskatzen ari. Ez, luze honetan ez. Ez da puskatzen ari. Luze honetan ez. Zierbenak eta Santurtzik galdu dituzten 4 eta 5 segundo horitatik. Nire ustez hiru bat hortxe maniobran. Hau Orioren olatu alda. Eta GPS-ak. Lehen bi kaletatik Orio eta Hondarribia txanda hau kontrolatzen ari dira. Eta Santurtzi orain Urdaibaik eginiko denboratan. Urdaibaik maniobran, lan erditan, 9:47 markatu du, hor duzue pantailan, krono nagusiaren ondoa. 11 bat badu Hondarribiak. Errenta horixe, maniobrazia horrekin. Urrezko arraunarekin. Estuago Orio, Hondarribia zerbait pasa eginda. 9:41 bat Hondarribiak. Irte eran. Oraindik Hondarribi, baina tosta pare bat edo. 3. Zierbena, 4. Santurtzi. Ea orain. Ziebago horretan Orio zerbait jandio Hondarribiari nire ustez. Santurtzik 9:47, Urdaibairen denbora. Zierbenak 3. 9:45, atzetik aurrera Oriok 9:42, Hondarribiak 9:41. Hor zikina ikusten da, baborretik sartzen dena. Amun Arrizazpitik entzuten dugu. Amarrekoa ongi bukatzeko. Horra Oriotarrak ere luze asko. Ritmoak. Orio behar bada. Orio pala erdiren bat, sarriago joz. Horixe. Zierbenak erlari bat ari gara ikusten bestetik, aurreko asteburuan ez genuen ikusi bere mailarik onenean. Eta alderantziz, aurreko asteburuan Espainiko txapelketan ere zerbait gehiago bigarren bai, baina ezin estutu Santurtzi, ezin estutu. Egira Hondarribia orain, 3 segundo zitxo bat. Erreferentziarik onena Hondarribiarentzat. Ritmoak. 35 palada. Momentu arriskutsua Santurtziarentzat, Zierbena eta Santurtzi. Hortxe Kinkan. Kinka larritxoan Santurtzi. Hala ere esan behar dugu, aurreko txandan garaile izan dako Urdaibai baino, segundu pare bat, gutxienez bat bizkorrago badoala. GPS-an oski dantzari dugu. Orain Hondarribiak hori, azkeneko minutu terdian, segundu terdi, 2 segundu atera dizki. Egira olatua, markatzen duen. Giro mota honek, kanporantz, ez du eragozten treniruaren martxa eta barrurantz lagundu bai. Santurtzi, argi Santurtziren soka orainari baita eteten. Hondarribiarekin nabarmen. Hondarribiarekin oso nabarmena da. Eta beste segundo bat Hondarribiak hori orain. Hondarribiarentzat luze hau oso ondo doa. Azkeneko 2 minutu terdiak oso onak Ama Guadalupekoaren. Traineru bat sartu dio Orio. Bai. Menorio. 6 metro oraindik, kanpo kaldera joateko. Artelan egiteko hortxe dugula eguzkia Ibon. Irudi onenak eskaintzeko ez du errestasunik ematen, baina tira. Koloreak bere izteko ere ez. 35 pala, 36 palas kasean Orio. Baina ez du apurtzen, Eta patroiak ez geratzeko. Bira doazela dio. Bai. Noski. Hori garrantzitsu esaten da. Suspertu egin behar ditu. Bai. Ari gaitu, sufritzen ari gaitu, baina burrukan gaude. Hor, arraunariak guk GPS-arekin 3-4 ikusten dugun hori, ederki antzematen du, hori antzeman egiten da. Urruntxeago, hurbilxeago. Egira orain, Santurtzi zazpira, txanda honetako azkena, Urdaibai aurreko txandako garaila baino, 3 segundo azkarrago doa.
Hogeita hamasei palada. Gainentziak, kanporantz. Haizea 10 kilometrotik gora, 10-11. Azpiko Amunarriz berriz. Ritmoa. Labeanketik. Pegándola de Dios, Orio, Aprovecha, Huizaguako. Pozik doa, Hor, eta hamasei paladan. Orio ikera garri jotzen ari dela, mezua. Claro. Bien, no correr, rematar. Rematar. Zer den, ia ordula ordena eta 3 segundo. Ez zinutzi, ritmo berean. Detaliek erabakitzen. Zierbenak galdu ditu hiru, izan ere Zierbenak Ziabogan traineru batek horrentasun Santurtziren aurretik, orain hori galdu egin du. Eta, bueno, Orio laura ibili da, orain 3 maniobran segundu bakar bat zen atzetik. 15 segundoan Ziabogan dira. Orain bine referentzia hor duzu egoikaldea. Ziabogak, Dudionek. Orain ondo, 14:41. Orio, 4 gehiago, 14:45. Zierbenak, 14:48, Santurtzik 14:49. Ea orain, 5-4 Bai, segundoren bat azkarrago behar bada. Bai. Zerbait azkartxeago, Hondarribiak Eta- Ziaboga Oriok baino. Eta Santurtzi eta Ziaboga bera, Zierbenen artean, tosta bat besterik ez dago Zierbenaren alde. Zer den Ziaboga, Hor bada, hartzeko moduko olatuak badira hor, argi, Bada. Bai. Hau da, olatu Bai, adio, bai, argi, Ura beherantz, patroien posturei erreparatut, treneruen aurreari. 5 segundu. Munarrizek ezan du, hau da gure olatutxoa. Hartua izango du, Bai. azkar asko erreferentzia. Azkar mezua. Santurtzi Zierbenaren aurretik. Lujanbioren agindutara gaur, han kanpo kaldetik. Bandera jokoan, liga eta puntuak eta bai, baina bandera horrelako xe, olaturen batek erabaki dezake. Bueno, Urdaibaik bukaeran ez dutu eta zerbait egin du. Begira orain Urdaibai Zierbena baino segundutxo bat bizkorrago litzateke. Hor esko txandarako postua izango lukete biharkoari begira. Nik hemen ikusten dute, zero kale honetan, zikina bezala horre, Begira estilo Hondarribi. sartzen den. Argi Santurtzi, Santurtzi, bai, atzera atzetik goibili da aurrera ari da. Santurtzi. Bai, atzetik aurrera ari da Santurtzi. Atzera goibili denez, 5 segundu eder. Oraindik metro asko, 800 metro falta dira, begira, nola datozen, era bat estriborrera Orio eta Hondarribia. Arratsalde osoan ikusi ez dugun bezala. Zergatik, iruditzen zait nik erabakiak baino, hor baina nosek edo salsamendik agindu baino, patroiek horixe sentituko dute. Hori da. Olatuak ara bidaltzen diola. Eta nik esango nuke estropada eremuaren azken erenean behintzat guk gauden lekutik, komentarista postua daukagu justu epailen ondoan, hori nabarmena dela, Ibor. Ez Bai, altzaizu bai, iruditzen. bai. Bai. Egiten duena, laugarrengotik lehenbizikora bezala. Zati honetan. Hemen olatuak, Bai, Santurtzi Bai. atzetik aurrera ez dutzen, Eta Zierbena Zierbena ere hor hori gabe, dabil, lehiako. hor dabil, bai. Orain Zierbena Urdaibe baino segundu bat izkorrago. Orioren olatu ere ditu zein nire hor. A ber ba. Bai. Bai. Begira GPS-a. Ea, Harrapatzen! Harrapatzen azkar asko nola esan duen. Oso gogorra jokatzeko estropada. Bai. Palada guztia jo behar zaizkio, olatu hogei. Zarauzko 42. ikurrina jokoan, hau lehen jardunaldia da gizonezkoentzat, eta aurreratu daiteke biharkoari begira, dana pilpilan izango dugula, Ibon. Bai, Ez du ematen, hola, errenta ikaragarria izango dugunik gaur azken zailkapenean. 5 segundo une honetan, 5, Begira 6, Santurtzi, 7. begira Santurtzi. Airean da, torrandik. Eta Santurtzi begira, hau ere hemen zarautzen askotan ikusi izan dugu, kaleari eusten edo 5. kalea bilatzen. Handik, begira oraintxe.
hor ari dira, aprobetxatzen ari dira. Bai, nabarmen. Keragarri gogorra estropada jokatzeko. Bai, oso. Ben korrontearen aurka datoz. Eta erabakia zer den, lehen komentatu duguna Santurtzi berekaretik, baita Zierbena ere. Eta alderantziz, nolabait lehen kale aldera etorrita, ematen du azken metro hauetan Hondarribia, ezta? Orio, 0 aldera. Orain, Hondarribia erabat estriborrera. 5 segundo. Gehiago izan dira. Olatuak alde egonagatik, orain ez datoz brankaz baino azkarrago. Hondarribiak izango du gaur. Demorarik onena helmugan, Hondarribia eta Urdaibai ez dut uste sartuko denik orezko txandan. Zierbena Urdaibe baino 2 bizkorrago dato. 0 kalera Hondarribia. Hemen Hondarribia. Bai Hondarribia. 19:42. Santurtzi iruditu zait. Eunenekoren bat aurretik. Eta orain Zierbena. Ea zer dioten epaimaian, baina... Bueno, betaurreko eta guztiz, ez dakit horretarako, nireak hurbiletik hobeto ikusteko dira, baina iruditu zait hor, azken kolpe hortan behar bada. Niri oso estua iruditu zait bukaera, baina Santurtziren aldekoa. Bai, niri ere bai. Eta GPS-ak hau errepikatu egin beharko segundoko. Hori garbi ikusteko momentuz, epailek hartu dutena hori da. 19:22-22 Hondarribia, Santurtzik 19:46-46, Oriok 19:47-0 bat, Zierbenak 19:51-0 lau. 55 egunen hartu dituzte Santurtziren alde Orioren aurretik. Baina biharkoari begira. Gaur orezko txandan joandakoak, hau da sailkapen nagusiko lehen lauak, bihar ere hor izango ditugu. Han izango dira, eta bihar 3 ontzi izango ditugu, Mikel, 5 segundu azpitik, beraz txanda atomikoa geratu zaigu biharko. Bai, baina hori da, hor dudarik ez dago, baina biharkoari begira izango dugun itxaso prebizioarekin eta ezin da, baztertu Ondarroa 19 da. Zierbena 8, Urdaibai 11 argi dago, 4 segundutan 3 traineru ditugula, eta hori dala, ez? Bueno, epaimaiaren denbora sorta hause da, 19:42-22, Hondarribiarentzat Santurtzik 4:36 gehiago, Oriok 4:60 gehiago, eta gero Zierbena 4. tokian 8 segundura. Urdaibai bigarren txanda joango da, Ondarroa, Donostiarra eta Kaikurekin, eta lehenengoan Kabo, San Pedro, Astillero eta Lekitxarra. Bueno, Kaikuk bere txanda irabazita gaur hori lortu du. Bigarren txandan aritzeko eskubidea Ibon. Bai jauna, 8. sartu da Kaiku, lehen aipatu dugu, bere estropadarik onenak edo pertsiorik azkarrena azalerazten duenean, postu hori eta onagoak ere lortu izan dituela, eta bestetik nabarmendu nahiko nuke, gaurko estropadan ikusi dugun berdintasuna. Hondarribia aurretik ibili da, diferentziak gehiagorekin ere bai, eta Santurtzik eta Oriok lider sendoak urte osoan bezala xepi, treneruek jakin izan dute, eusten atzetik joatea, Mikel, atzetik joatea ez da pater erreza, atzetik arraun egitea, eta hori ere erakutsi dute gaur San Nikolasak eta Soterak. Eta bestetik, Hondarribiak, beste behin, 14 honekin, eta ez zait kasualitatea iruditzen, estropada onak Ondarroan irabazi zuen beste 14 batekin, baina gaur erakutsi du uztaileko zalantza guztiak erabat, eta erabat jodanean zeharo usatu dituela. Bueno, 4:36, hori da pantailan ikusten duguna, Hondarribiren errenta Santurtziren aurretik. Hemen da Francis González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Estropada gogorra, baina segundu polit batzuk hartu dituzue. Bai, nahiago alde izatea kontra baino, hasieratik estropada gogorra izan da, eta batez ere irteraekin, nahiko atzean gelditu gera irteran, eta zaila izan zaigu hori berreskuratzea, baina lortu dugu, eta nik uste dut estropada bikaina egin dugula. 3. luzean behar bada, egin duzu aurrera, lortu duzu etartea, gero olatuak hartzerakoan eta zailtasunak ematen zuen, zentzuten genituen patroia bai, baina ezin tartea handia lortu. Bai, zeuden olatuak, baina
ezin hartu esaten duzun bezala olatua nahiko handia eta indar gutxikin agian, eta bueno, baina denantza berdina zegoen eta ez zegoen diferentzia handirik. Batak hartu, besteak hartu, ez zegoen segundo askoko aldea, eta bueno, horrela iritsi gara bukaeraraino. Bueno, zuk esan duzu, 4 segundu ez dira txarrak, aldekoa direnak danak onak, ez? Hala da, ez, nahiago beti alde izatea kontra baino, eta bueno, handi beste erdia falta zaigu, ez, ea behar lortzen dugun. Osondo, bihar arte ba, mila esker. Bale, mila esker. Bueno, guazen itxasaldera, Sara Gandara lankidearekin, aurrera. Joseba Munarriz, eta berak oraitxe bertan esan duena, ikusteko estropada ona, jokatzeko? Bai, jokatzeko gogorra, bai. Ikusten zen nahi bai aurretik jarri, baino ez beste hautzitzeko kapaz, ez? Estropa gorra, denentzako oso igualatua, eta izugarrizko estropa. Oso berdinduta bai, baina beti segunduak alde edukitzea ona da, ez? Bai, beti segundu ibiltzea ona, baina bueno, biharko giroa emana dagoenako deustako ez du balio segundu horiek, bihar beste gauz bat esango da, eta biharko lanako egiteko prest. Zein izan da komplikaziorik handienak gaurko estropadaren honetan, Joseba? Bueno, komplikazio handiena, arraunketa mantenitzea. Bai gure edetik, bai dagoen modun ez du ematen, baina gorra gura muitzeko, eta arraunlaria mantenitzea gortasun horrekin nahiko lan gaur. Eta ze polita litzateken, ez? Zarauzko ikurrin hau irabaztea oso itzordu berezia delako, ez da? Bai, beti gustatzen digu denei Zarauzko estropa irabaztea. Ikurrina izugarrizkoa da, polita, eta garrantzitsua ez udan. Osake, bihar zein eman luke guandikan irekita dago, osake, aber bihar guk gure maila ematen dugun eta berriz hor gauden. Ba, ikusiko dugu, eskerrik asko, gozatu. Bale, mi esker. Bueno, eta hori jotarren ordezkaria mentxe dugu. Liderra gaur 3, baina 4 segundutan hortxe zaude eta 3 arraun elkarte. Arratsaldeon berriz ere, Iñaki. Arratsaldeon. Bai, egia esan, 3 arrepena azkeneko txanpa hortan Santurtzik aurri hartu digula, baina bueno, bestela oso posik egindako estropakin, ikusita beste txandetan lehenengo kaletik eta nola ibili dian, kezka hori bagenekan barrun, baina uste mutilak izugarrezko estropada egin dutela, eta bueno, biharko uste dana irekita daola, azkenen 5-11 segundutan, Urdaibai bihar nik uste bigarrengo txandatik aukerak izan ditzakela, aizia desente gorak amateu, eta gero gure txandane, Laura gehongo geha hor, 8 segundutan lau traineru, eta bueno, burruka polita izangoa biharkoa, bizirik atea gaur hemendik, eta egia zen posik egoteko moduan goaz, etxea. Bai, bestetik banderari begira hori da asteburuko helburua, baina bestetik salsamendik ere azpimarratu du ez, burua ere erabili behar dugu, oso ondo ari zarete kudeatzen zuen errenta bikain hori, ez da, irabazteko behingoz liga. Bai, egia zen, oso ondo dijoa, asteburura azkenen usten dut, asteburua pasatzen da, eta puntu abantaila berdina, edo gehiago ateatzen dugu astebururo, eta gaur Hondarribia 2 puntu jendizkigu, Santurtzi bat, ez dut uste olako zeadanik. Egia zen, estropa baino lehenago gure txandazio lehenago bildur gehiago bagenekan pixka bat, esan dizutena bezala kaleagatik eta bar. Eta alde hortatik ondo doaz, joan gaina lehenko astebuka eran 2 mutil falta zitzaizkigun, eta alde hortatik taldea oso ondo kudeatzen nahi da, mutilai deskantzua ematen eta bar. Eta azken finean ja altura hauetan, zezango izut, ez? Liga hor guaz, liga irabazi nahi deu dudik gabe, baita era asteburu honetan zauzko ikurrina irabazi nahi deu, eta kontxako estropak hor daude, eta egia esan usten dut, ez dakit nola bukatuko dugun demoraldia, baina behingoz behintzat Jon, ez dakit, ez? Entrenatzailei behi behintzat 10 bat eman besteik ez dakau, azaron hasi ginen bezala ikusita, neguan nola jundanen, naiz eta ondo jun bikain junda, baina udarak nola kudeatzen nahi dan ikusita, egia esan, firmatuko genuke orain dela hilabete ere momentu honetan horrela egotea. Ederki, eskerrik asko Iñaki eta bihar arte. Bale, eskerrik asko zuen. Arrostegi jauna pozik da, nola ez ba, Oriotarren demoraldia ikusita, berehala protagonista gehiago hemen eta itsasoan ere bai. Horretan izango dugu Sara Gandara lankidea eta ikus dezagun sailkapenean Eneko Bilbaok 3 puntu, Ander Etxegoienek 2, Genaro Zelaiak 1, eta hor da, liderra, hor duzue, Orio, liderra, 164 puntu ditu, Santurtzik 149, Hondarribiak 157, horrela dugu sailkapena, eta Oriotarrak lidertzaren jabe eta errenta ikaragarriarekin, Ibon Gaztañazpi. Eta ligari begira, sailkapen nagusiari begira, lehenbiziko aldiz koroa irabazteko beste pauso sendo bat
eman du. Hirugarren Hondarribia eta Santurtzeren atzetik, baina talde hau ari da erakusten, zertarako gai den, eta orain niri iruditzen zait liga egin zamarra daukala eta biharko bandera. Bandera, hori beste burruka bada. Gaur Patroien zelkapenean Eneko Bilauri 3, Etxegoienek 2, Genaro Zelaiak 1, Arkaiz Diazek 13 eta Borja Gomezek 11. Hau estu dago oraindik, Iñaki Goikotxeak Lekitxarrak 9 ditu, gero Eneko Bilbao 6rekin kokatu da eta Zelaiak gaur bildutakoarekin ere 6 punturekin. Eta Maillotaren momentua, hauxe da Arkaiz Diazentzat, patrontzan ongi ari da, behin eta berriz azpimarratzen du Ibon Gaztañazpi gure adituak, gustoko duela mutil honek nola hartzen dituen ziabogak eta nola gurutzatzen duen ontzia, ze mailatan eta trebe da bilela, Ibon. Hori da, eta zelkapen nagusian bera da, lider dagoena. Nik askotan esan dugu, formula honekin ez dago konformegi, baina iruditzen zait, Patroi honena, ez zait iruditzen, baina ziabogak hartzen, honenaz baldin bada, honentzuena zalantzari gabe Arkaiz Diaz. Bueno, eta hemen da Julio Artetxe, Santurtziaren presidentea. Julio, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, han ibilizarete, laugarren kaletik, zeuen burruka egiten, Zierbenarekin ere pixka bat nahastuta ikusi zaituztegu, baina bukaeran, 4 segunduko tartean hortxe zaudete, bizi-bizirik biharko bigarren jardunaldiari begira. Bai, hirugarren luzea eta batez ere laugarrena oso onak egin ditugu. Futbolean ari gara orain ja, eta gaurko estroparekin lehenengo zatia besterik ez da amaitu. Huts eta bat edo bi eta huts galtzen ari gara. Eta bigarren zatiarekin aber zer egingo dugun. Bueno, Julio Artetxek 4 segundu 2 golen paren jarri dizkigu. Jesus! Bueno, ni bat jarriko nuke, gol bakarra, Partidua interesgarriago, biharkoari begira, egun ederra izango da biharkoa, Julio? Hondarribiari galdetzen badiozu, esango dute bat eta huts, guretzat bi eta huts. Ondo dago, hala ere Santurtzi sendo bat ari gara ikusten, eta jarraitzen du Zabalak rotazioekin, eta demoraldi amaierara ematen du Sotera modu egokian indartsu helduko dela, sasoiku. Bai, gaurko hasiera ez da ona izan, baina estropadarekin martxan, sendo egon gara, indartzu eta bihar ia aber zer gertatzen den denbora eguraldiarekin eta zer dakagun. Oso ondo, atxeden hartu, bihar partiduari buelta emateko. Hori da, Eskerrik asko! Zuei, bai. Bueno, Julio Artetxe jauna, posi dabil, Santurtzi begira nun dagoen. Zabala berak esaten zigun neguan, nere helburua hor lau honenetan, banderen leian. Azpiti jota, Banderen leian. Oso indartxu, begira, zelkapen nagusia, hementxe da Oriok, 164, Santurtzik 159, 15 puntu eder badaude hor, Oriotarren alde. Eta berdinketetarako irabazitako banderak ere hor daude, laguntzeko. Hondarribia 3 157rekin, hor izango da, gora bera bat, besteak beste, Hondarribiak 3 segunduko zigorra izan zuelako 2 bandera urdin ikusi eta gero Hondarribian, dano joan da gero, azaldu zen erabaki hau, horrek agian ekarriko du soka, baina puntutxo bada hor dantzan dabilena. Gero Zierbena 127, Donostiarrak 127, Urdaibaik 124. Behekaldean zer? Behekaldean Lekitxarrak 28, Astillerok 31, San Pedrok 30, hor ere zua dugu, zalantzarik gabe. Aurrera Saragandara. Bueno, Cristian Garma harrapatu dugu hemen uretan, gaur ordezkoen tostan egon da, baina berari gaurko estropadaren inguruko valorazioa egitea eskatuko diogu. Cristian, te ha tocado en la Zodiac hoy. ¿Cómo has visto a Santurtzi, que ha quedado finalmente segundo? Bueno, al final hemos sacado un segundo puesto a 4 segunditos de Hondarribi, que todavía mañana hay pelea. O sea, mañana todavía queda otra bandera, son 4 segundos que todavía se pueden recuperar y bueno, el equipo de ahí hemos ido de atrás para adelante, ¿no? He estado pasando informes al patrón, y desde allí que estaba amarrado, chillándoles y tal, pero bueno, ellos sabrán mejor que yo pues cómo se han encontrado dentro, pero el dato positivo es que hemos quedado segundos y estamos cerca de la bandera. ¿Mañana te tocará? Pues todavía no lo sé.
me gustaría que me tocaría que remararía mañana, ¿no? Pero hasta el día antes de la regata, o sea, hasta horas antes de la regata no sabemos nadie. Y ojalá me tocaría. Gracias por quedarte, Cristian. Gracias a vosotros. Bueno, Cristian Garmaren adierazpenak kirolaria beti nahi du noski barruan izatea. Kuadrilla handi batean parteide zarenean, arrisko hori beti duzu, ezta? Rotazioekin eta kuadrilla hortan ia dana dira titularrak. Hori da, eta iruditzen kirolariak kanpoan geratu eta nolabait kakotxarteko min hori galtzen duenean hori ere ez dela ona. Beste aldekoa ere ez kanpoan geratu eta beti mutur handiarekin egotea ere, ez talde hortatik iruditzen zait, ez Santurtzi bakarrik, talde gehienetan hor ere aurrera pausak egon direla azken denboraletan eta jokatzen ez dutenak ere, gero eta gehiago taldearen parte sentitzen dira. Bueno, errematea egiteko garaia da eta begira, Hondarribiak 19 eta 42, 4 eta 36 azken denbora hori da, Santurtziri 4 eta 70 hori. Gero, Zierbena eta Urdaibai. Ziabogetan bizkorren, ikusten duzu hor, Urdaibai, minutu bat eta 35. Bueno, gero, metrotan begira Orio. Eta urrengoak Kaikuk bat gehiago eta San Pedro bi gehiago. Bueno, eta behekaldean zelkapen nagusiari begira, San Pedroko 30 puntu, Astilleroko 31. Lekitxarrek 38, gaur azkenak izan dira Lekitxarrak. Lekitxarrak azken postu batzuk bai, baina susperraldea dutenean ematen diote, ez? Auspoa, eta hori ikusi genuen adibidez aurreko asteburuan. Beraz, Hondarribiakoak asko balio du, txanda irabazteak eta bar. Hemen zelkapena, goitik aztertu dugu, Orio, Santurtzi, Hondarribia, Zierbena gainera, hemendik aurrerako estropada danetan, zelkapen nagusiarekin joango gara, gaurkoa da azkena, baina gero falta direnak Galiziako biak, Bermeo eta El Corte Inglés, azkenen 4 horietan, zelkapen nagusiaren arabera egingo dira txanda danak. Eta bekalde hortan zute izugarria dago, San Pedroko 30, Astilleroko 31, Galiziara joan aurretik, Euskaldunek, San Pedrotarrek beharko lukete gutxienez Kantabriaren parera iristea, ez da, Ibon, zer iruditzen zaizu? Bai, beharko dute, gaur estropada oso ona egin dute, urteko onenetakoa, bai, emaitzaren gati bakarrik, Arraunketan eta San Pedro handi bat ikusi dugu, baina sorte puntua hori falta izan zaio, baina azkeneko 3 estropadetan San Pedro Gaztiller hori aurre hartu dio, Lekitxarra ikusten da, baduela, koltsoia baduela, 7 Astillerorekin, 8 San Pedrorekin, nik uste dut ia egina daukala, baina bada espada ere, bihar ere errematatu edo puntu gehiago, askoz ere gehiago ezin ditu galdu bat eta bi baino. Bai, eta gero, bestetik eta gora begira, nabarmenduko nuke gaur estropada raro izan dela esate baterako denborarik onena egin duen Hondarribiak, lehenbiziko luzeak enduta 4 eta 41, gainerako 3 luzeak egiten denbora bera behar izan du. 5 minutu, 2. 3. eta 4. Ez da normala, ez da ohikoa. Hori da ikusten ez dena, Mikel. Eta gero, bestetik, eta biharkoari begira, errotazioak eta abar sartuko dira. Nik ikusten ditut, 5 bandera, 5 treniru. 5 hautagai. 5 hautagai, bandera irabazteko aukerekin, Urdaibai 11 segundora, 2. txandatik ere bai. Badu bere aukera. Zierbenak ere bai, eta nola ez, hor goiko 3, 5 segundo azpitik, eta hor, aztertu egin beharko dugu gaur entrenatzaile bakoitzak, ze 14ko atera duen, nork atera duen kakotxartean titularrena, eta nork atera duen nola baitere, aldaketak gehiago aukera nork duen biharko. Eta behar bada, horri iruditzen zait, Hondarribiak, gure ustez, eta hor baina nauzen papelean, entrenatzaileen papelean, sartu gara titularrena behar bada, zerak atera duela, Hondarribiak. Horiok bihar, 5 mutil, gaur freskoan geratu direnak, eta ieztopa jokatu dizunak aukera badula. Santurtzik ere bai, hori ere biharko oso garrantzitsua izango da, hori eta eguraldia nola ez. Bueno, denbora hartuko dute entrenatzaileek buruari buelta batzuk eman eta biharko egunari begira asmatzeko. Sara, prest baldin bazara, azken agurraren garaia da. Bueno, Mikel, zer esango dizut, uretan segitzen dugula eta ontziarekin gora beraren bat edo beste izan dugula, arraun egitea ere tokatu zaigula eta horregatik hoi baino pixka bat motelago ibili gara elkarrizketak egiterako orduan, baina saiatu gara, gogotik saiatu ere, protagonistak harrapatzeko, bihar gehiago, bihar errematea Zarauzko ikurrina hori emango zaio hemen, Zarauzko uretan, eta esango nuke, Euskotren eta Euskolabel ligetan,
denek dutela aukerak, bai behintzat hor goikaldean gelditu direnek, Izan ere, leia zabali dago, eta, bueno, gure ikusentzulei, bihar gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi diegu, beti bezala, beste estropada zoragarri bat ikusiko dutelako protagonista gehiago bihar, uretatik bertatik. Ederki Sara, eskerrik asko, eta Ibon, bihar koro hartuko dutela Orioko emakume. Bai jauna, egina daukete eta errematea emaneko diote bandera irabazita, nola ez, baina gaur Donostia arraun lagunak oso geratu da, eta alde horretatik arrauntzale neutroak, bihar ere baditu 11 arrazoi beste ere bai, baina bi banderak erabakitzeko, eta nik uste dut hori ikuskizunarentzat eta jarraitzaile guztientzat eta guretzat ere bai ona dela. Ederra izango ez da ba, 11:00 bihar zintzo hementxe izango gara zuei emanaldia eskaintzeko. Indarrak hartu lagunok, eskerrik asko eta gora traineru estropada.